Orain, 8. orriko ariketetara nijoa. Eta ingo ditut, G. Lehenengoa egingo dut. Bi modutan. Lehenengo kasua izango litzateke apuntetan agertzen dena eginez. Minus bat dauka aurretik. Horrek implikatzen du, parentesiak kentzeko, barneko ikur guztiak aldatu behar dituela. Hiru, eta orduan, minus 8 zegoen, orain plus 8 da. Hemen gehi zegoen, ke. Eta behingo dut, positiboak alde batera eta negatiboa bestera egin beharrean, eskaretik eskuinera. Bi, ken hiru. Eta bestea kopiatuko dut. Minus bat, gehi 8, 7. Eta ariketa berdina egingo dut. Ken da. Baina orain, parentesiak kendu beharrean, parentesi barneko eraketak eginez. Bi. Ken hiru, ken. Minus 8. Ken bat. Minus, 9, gehi lau. Ken, minus, 9, gehi lau, minus, 5. Horrengoan, bi ikur negatibo ditut, positibo bakarra bihurtuko ditut. Bai? Eta orain, bi gehi hiru. Bi ken hiru, minus bat, bi 5, lau. Ariketa bakarrik egingo dut, parentesiak kenduta. Bai? Ez dut bigarren nean egin detena behin. Horrengoan, parentesiaren aurretik, gehi ikurra dago. Horrek esan nahi du, mantendu behar ditu dela, barnean zeuden ikurra. 9, 2. Bai. Eta orain, batuketa eta kenketa horiek egiteko, positiboak eta negatiboak landuko ditut. Positiboa, lau da. Honek bakarrik dauka gehi bat aurretik, eta 8ak ere bai. 8, gehi lau, bi hauek. Eta negatiboak, 6, gehi 5, gehi 6. Honean, baturak, 12 emango dit, eta honenak, 15, 27, okeres banago. Bi hauen arteko kenketa eginez, gogoratu, izango litzateke handiena, ken txikiena, eta ikur negatiboa, handiena 27 delako, eta horretik minus ikurra daukalako. Bai, orduan, hau izango da, minus 15. Bai, ariketa honetan kontxetea eta parentesia dago. Orduan, lehenbizi, barneko ingo nuke. Egingo dut, parentesiak kenduta eragiketak egin gabe. Orduan, lehenbizi barnekoan zentratuko naiz, eta bestea kopiatuko dut. Plus bat dago, parentesiaren aurretik, parentesiak kentzen egin behar den gauza bakarra, mantentzea da. Orain, kortxetaren aurretik, minus ikur bat dago. Hemen, orduan, zesaten du, barneko guztien ikurak aldatu behar dituela. Ken bat dago goian? Gehi bat. Ken? Gehi. Vale, eta orain ingo dut, ezkerretik eskuinera, baina dena poso bakarrean. 3, ken 7, minus lau. Gehi bat, minus 3. Hogeituta 5. 8. 9, neri, 14 bat zait. Hau egingo dut, parentesiak kentzeko barneko eragiketak eginez. Hogeita 5. Lau, hogeita 9. Positiboa denez,
Ez diot plus ikurra jarriko, hola mantenduko dut. Hau egiteko, pauso bakarrean saiatuko naiz egiten. 3 gehi 18, 21. 21 gehi 29, minus 8. Eta minus 8. Gehi 36, 28. Ondo kalkulatu badit. Azkeneko honen emaitza, minus 26. Oker banago ebazpenen batean, esango didazue.